Nafarroko gobernuak lan mahai bat sortuko du Donald Trump presidenteak automobilgintzaren sektorean iragarri duen muga zergen igoeraren eragina aztertzeko. Nafarroko gobernuko lehendakariak industria inbertsioko hurrengo programa iragarri du laguntza publiko eta kapital pribatua batzeko mekanismo gehiagorekin. 400 ikasle kirol egokitura hurbildu dira herriberan. Udaltzaingoak eta Iruñerriko mankomunitateak taxilarien larrialdietako alerta sistema bat jarriko dute martxan. Iruñeko udalak Lezkairuko 10 kaletako seinalaztapena aldatu du lanen lehen fasean trafikoa baretu, segurtasuna areagotu eta zirkulazio fluxua hobetzeko. Mikel Irujo Industria eta Enpresen Transizio Ekologiko eta Digitalerako Kontseilariak nabarmendu duenez, Nafarroak urte asko daramaza automobilgintzaren sektorearen eraldaketari aurre egiteko lanean. Gaur egun liderra gara ibilgailu elektrifikatuak sartzeari dagokionez 19,5 iaz baino ia 10% gehiago. Hala ere, hori ez da nahikoa, gehiago egin behar dugu, bide luzeak geratzen da. Hala azpimarratu du Madrilen ANFAC estatuan duen hitzordu nagusian auto eta kamioi fabrikatzaileen Espainiako elkarteak antolatua. 5. edizio honetan energiak mundu eraldaketa honetan jokatzen duen papera, Europak beste herrialde batzuen lehia abantailari aurre egiteko dituen erronkak eta Txinaren gorakada azkarra autoelektrifikatuen esportatzaile eta ekoizle gisa berrikuntza eta teknologia besteak beste. Lehiarako abantaila horren aurrean eta sektorea zuzenean kolpatzen duten beste faktore batzuen aurrean, kontseilariak iragarri du lan mahai bat sortuko dela Nafarroan, automobilgintzaren sektorean muga zergen igoerak izango duen eragina aztertzeko. Donald Trump Estatu Batuetako presidenteak aste honetan iragarri duenez. Jardunaldiko lehenengo mahai inguruan automozioa Espainiaren bultzada eta berrikuntza administraziotik izenekoan herrialdeko eskualdetako administrazioetako 4 ordezkarik hartu dute parte. Irujo kontseilariaz gain, Miguel Korgos, Galiziako Xuntako Ogasun eta Herri Administrazio kontseilaria, Mikel Amundarain, Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusiak, eta Mikel Samper, Kataluniako Generalitateko enpresa Trebal kontseilariak hartu dute parte. Nafarroko lehendakariak ostiral honetan iragarri duenez, Nafarroko gobernuak industria inbertsiorako programa bat jarriko du martxan sektorearen kontrahorma izango dena. Proposamena datorren industria mailan aurkeztuko zain, gobernuko buruak 2 gako aipatu ditu. Nafarroko industrian eragina duten laguntza publiko gehiago eta inbertsio mekanismo publiko pribatu berriak sortzea. Txibitek neurri honen lehen aurrerapena egin du Nafarroko UGT-ren 13. Kongresuaren irekieran eta programaren ildo nagusiak garatu ditu. Nafarroko Enpresarien Konfederazioak eta lan informazio taldeak antolatutako Nafarro Enpresarien sari emateko ekitaldiaren amaieran. Nafarroko industria gaur egun foru erkidegoko barne produktu gordinaren 31% da eta 89.000 pertsonari ematen die lana, azken 10 urteetan 136 gehiago. 2024an 17 enpresa sortu edo handitu ziren desagertutako enpresa bakoitzeko eta oro har, Nafarroko industriak 153 milioi euroko inbertsioak egin zituen iaz, 2019tik izandako kopururik handiena. Nafarroak du Espainiako eta Europako enpresa jarduera finkatuaren 2. tasarik handiena eta horrek erran nahi du enpresa berrien biziraupen maila handiago dela Nafarroan beste eskualde batzuetan baino. Gainera, Nafarroko enpresak dira hornitzaileei lehen ordaintzen dietenak, batez beste 10 eguneko atzerapenarekin eta horrek kaudimena erakusten du. Sektorearen egoera honek ez du Nafarroko industria arriskutik salbuesten. Presidentaren iritziz ez da ahultasuna mehatxorekin nahastu behar. Nafarroko industriak ez du barne ahulezierik erakusten, baina bai kanpoko mehatxoen eraginpean. Bertzea bertze, gerra, energiaren kostuen igoera, hornidurak aten mozketa eta Europarra Batasunako ekonomia traktorean Frantzia eta Alemania atzeraldi egoeran aipatu ditu. Mehatxu goiek indar handiagoz berpizten dira Ameriketako Estatu Batuak eta Txinak inposatu nahi duten imperialismo ekonomikoagatik azpimarratu lehendakariak eta Europar Batasunaren erabakiak hartzeko eskatu du. Industriari bere lehiakortasuna hobetzeko baliobideak ematean oinarrituta.
Rebeka Esnaola Kultur Kirol eta Turismo Kontseilariak Riba Foradoko kirolaren botereak kirol egokitu eta inklusiboen topaketaren inaugurazioan parte hartu du. Topaketa Miguel Indurain Fundazioak antolatu du Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuarekin, Riba Foradako Udalarekin, Gurutze Gorriarekin, Nafarroko Kirol Egokituen Federazioarekin, La Caixa Fundazioarekin, klubekin, elkartekin eta inguruko hainbat ikastetxe eta instituturekin lankidetzan. Inaugurazio ekitaldian gainera, Eduardo Santas kirolari paralimpiko nafarra izan da. Zeiru banakako erlojupekoan zilarrezko domina lortu duena 2024ko Parisko Jonko Paralimpikoetan eta bere diskursoan nabarmendu du kirolak duen garrantzia desgaitasuna duten personentzako inklusio elementu gisa. Udaltzaingoak eta Iruñerriko mankomunitateak taxilarien larrialdietarako alerta sistema bat jarri duten martxan, erabiltzaileen eta taxilarien segurtasuna bermatzeko. Pamplona alert tresna berriak taxiak geolokalizatzen ditu eta larrialdi kasutan poliziek azkar esku hartu dezaten erraisten du. Proposamena prentsaurrekoan aurkeztu dute Endika Alonso Irisarri herritarren segurtasun eta bizikidetzako zinegotzi ordezkariak Idoia Aritzala Etxarren Iruñako mankomunitateko lehendakariordea Jose Biruel Zozaia Udaltzaingoaren taldeko inspektore ordeburuak eta Jose Manuel Bergasa Teletaxi San Fermin enpresaren presidenteak. Pamplona Alert delakoa mugikorrerako aplikazio bada eta zuzenean konektatzen da Udaltzaingoaren koordinazio zentroarekin. Botoi bat sakatu eta taxia geolokalizatzen dute eta gero patrullak taxia dagoen lekura joaten dira. Taxilariei eta erabiltzaileei arreta emateko. Segurtasuna bermatzeko baliabide bat da eta taxilarien eskariari erantzun emateko modu bat ere bai. Hainbat arrisku egoera bizi baituzte. Dena den, soilik taxilarien eta erabiltzaileen bizitza eta osotasuna fisikoa arriskuan dagoenean erabiliko da. Aplikazioa edozein unetan erabil daiteke, gaur egun tresna 18 taxitan jarri dute martxan Iruñeko udalak 15.000 euro inbertitu ditu tresna hori sortzeko. Urrian hasi ziren tresna sortzen eta aurretiko analisi bat egin zuten. Iruñerriko garraio publiko guztiari zuzendutako tresna batean pentsatu zuten taxietan eta autobusetan erabiltzeko modukoa. Aste santua baino lehen bukatuko dituzte seinalaztapen horizontalean eta vertikalean egin beharreko aldaketak eta lezkairuko lanen lehen fasea amaituko dute horrela. Aldaketa horien helburua da oinezkoen eta ibilgailuen segurtasun handitzea, trafikoa baretzea eta sistema osoa eta zirkulazio fluxua zirkulazioaren erreglamendu orokorrera egokitzea. 6 kaletako bidegurutzetan egiten ari dira lanak, Eguesibar kaleak, Ariz Doktorearen kaleak, Vicente Luis Garcera López Jaunaren kaleak, Mutiloa Goitik, Moja Zurien kaleak eta Juan Paulo Bigarrenaren kaleak beste hauekin bat egiten duten gunetan alegia. Joaquin Ibaz Martínez Jaunaren kalea, Jose Manuel Baena Martín Jaunaren kalea, Manuel López González Jaunaren kalea eta Katalunia kalea. Lan horiek alde batera utzita Iruñeko udaleko mugikortasun zerbitzuak lezkairuko bizikletentzako bideen sarean aldaketak egitea aztertuko du, bide gorrien antzekoak dira, bai seinalaztapena berritzea eta bai bizikletan ibiltzen direnendako babes neurriak hartzea ere.